Bai, Bruno, zuk esan da bezala, beti lanerako prest, ezta? Beti. Eta gaurko honetan arroza egiteko prest. Bai. Hori da, osagaiak esango dizkizuet. Gurina, urtai espikua, hirugilarra, txorixua, tipula, baratxurila, azenarioa, tomatea, espeletako piper gorria, eskaia, apioa, tipulina, bomba arroza eta olibalioa. Osagaiak esan ditut eta lanerako listo. Vale. Eginen ditugu eta lehen lirumak. Hori da, Eta bai. eginen du eta ura Txikitu ezagiko lanak? du hemen. Urez bete? Ba, urez bete. Hori da. Aizu, esan dezuzuk arroza egingo dezula barazkiekin. Ba, Eta ikuste dut urre espikoa, ba, txorixua, denak eta hirugilarra. plato kompletoa Bai, izanen da. Hori hasieran ez dugu eztan da, hori izango zen gaurko sorpresa, ezta? Barazkiekin makarrik ganez, gaur hama hori okerrazi bizkat hemen, ez? Bai, Hori da. gatza ezagitu du. Hori da. Irakiten, Bai, beti. tapatu ingo eta azkaro... Hemen da tapa. Hor dezu? Ba. Vale. Tapa hemen da. Hori da. Sarpota ezagitu du. Hori da, eskaia. Azkaia. Osua? Ez. Ez, ale batzuk, ezta? Saltzen alt. Hori, Hori, ba. hori, Bai, bai, bai. inen du eta guztia maiteko. Arrozari eta guztia maiteko. Bai, gustu emateko. Bai. Hori da, hartu. Hemen egingo dugu arroza egozi. Ba, Barazkia. gero, lehenit eta baraztiak. Ah, Eta jo arroza... Uro horretan, bai, uro horretan. arroza- Guztia maiteko. Hori Zati bat garbitu, honen bai, zati- garbitu, garbitu bai. lehenit eta... Bai. Garbitu ez, baina nik mutura barkatu. Hau kentzungo diot, zati bat hau, Hau garbitu ez, baina... Listo. Zati txikitan egin, Ba. apioa. Etxea tipi. Horiek ezagitutu, hori ezagitutu ulo. Eta gero honela hauek honela Guztia, ez txiki tipiaro ono. Guandi txiki jo? Txiki ingo Bai. ete. Ah, bale. Hori da. Bueno, bitartean, kontu-kontari egongo gea, ezta, Bruno? Ba, hori da. Eta esan, bueno, askotan guk esaten du, behartara bazkaita guteko, afaita, kasu honetan lo egiteare aukera badu, ezta? Baina ingurutaz hitz egingo dugu. Badibidez zuek dituzue, oinez ibiltzeko inguru oso bolitar. Bai. Ez? Egun pasa, Egun pasa bada, egun pasa, ibiltzeko oinez, edo hori da. Donibane garazi bisitatzeko, Bai. edo bada biziki... Inguru hortan, bisitatu, behin baino gehiotan aitatu izan dugu, zeurre gabe Donibane Garazitik gehienok ezagutzen dugun herria delako, gehiena bisitatzen dena, eta zukor 12 kilometrotan daukazun jatetxea. Bai, hori da. Hori da. Ara inguratu ezko, beti pasatzen geha eta gelditzen geha Donibanen Garazin, beti, horko beti. etxiak ikusteko, Bai. hori da, ez? Zitadela ikusteko... Hori, bai, horko etxiak, etxe bakoitzak Bai. bere historia Ba, du. bai. Bai, bertatik pasatzen da baita ere herriua pasatzen da. Ba. Hori da. Badu Kompostelako... baita ere zubia oso zubia hori oso erromez ederra, garaikua. bai. Hori da, bai. Horromaniko. Kompostelako bideare... Bidea, hori da, erromesak pasatzen dira. Berroita mila Bai. jende urtean, Urtean. Donibane Garazin heldu da kompostelako bidera. Berrogei mila Berrogei mila. bisitari, ez da? Bai, Urte guztian zehar. urte luziz. Ego pentsatzen deni martxutikan, azaro bitarte Ba. horretan gehiena, Bai, ez da? gehienak, jo- Gehienak hortzen, bai. ez da? Jo, mendiak eta etxe dira. Eta gero? Etxe dira, bideak, mendiko Itxi, bideak, etxe markatuta. dira. Bai, Itxita? itxita. Ba, Itxita. Elurra Claro, badela hori negu-neguan. Ba, Hori da, negu-neguan. bai, gontxu ulertu. Hori da. Eta gero bertan dituz, daude prestatuta baita ere lo egiteko Ba. aterpetxeak, pentsatzen Bai, baita bai, ere. nuna hiri bat dira. Asko, ezta? Erri duzitan antzu duzitan. bat dira Bai, lorelak edo jate delak ez, lorelak ba. logelak asko, ezta? Asko bat. Hori da. Eta mundu guztiko erromezak pasatzen dira. ba. Herrialde guztitakoak. Oai japonesak eta aitira Asko, bai, bai, bai. gero eta gehiago. Gero eta gehiago. Amerikanoak, anglesak, Asko, alemanak. asko, bai. Bai. Hortikan gero juten dira zehara, inguru hortatikan pasatzen dira Pamplonatikan. Ba, Pamplonatikan, hori bai. da, bai. Burdet Hori pasatzen da, dute bai. eta Pamplona eta... Bai.
Unearritik pasatzen dira, baina beste kamilo bat egiten dute, kostaldeko. Ba, kostaldekoa. Hori da, bai. Isirak Eta ere- urtero, ere- urtetik urtea baita ere, generoio. Bai, hori da. Bueno, habe, listo, ez da? Bai, Txiki listo. da. Karotak Bai, berdin, hori da berdin. tipi-tipiak. Bai, bai, guzti. Hori nahi duzu? Ez, hau nahi joet. Bai, sitxekin ditut. Orduan erromesak, zuzen bat, Horreaga, hori da, Horreaga, horreagatik pasatzen, bai. ezke lehen nintzen gogoratzen. Horreaga. Erderaz da, horreaga. Hori izan da, betidanik egindan bidea, Ba, bidea, gehiena. ba. hori da. Bai, urte, bospasi urte honetan eta animaliko jendia Bai, gelditzen da. bai, bai. Zuk zer, pentsatzen zu egitea noiz bai, erromes bidea? Behar ba, ez hon. Behar bada, ez da? Ez? Sobetan lan badut onko. Hori da, hori da. Ba, zure etxea, zure bisitako ginean baita ere, ba, izan zan, ekaina, hola hasi Ah. izango zen, eta jende ugari, motxilakin, bai. eta bat, eta bestia. Eta, bueno, mota guztietako jendia ikusten Ba, zan, ba. Bai, batzuk tramankulo, ez dakit bizikletakin, beste azkarro zar batekin, da horrela, bai. Eta bizikia egira jende egiko, beste egiko, ez ugunduak. Bertakoak, Ba, bertakoak bizikia eldutira jatea eta mhm, ardura eta. bai. Batzuk, astuekin pasatzen dira, ez da? Ba, Bai, ez ikusten da, ez biziki. Bai. Ez dakit uzin iristen dan bilak, astu bakarrikan, hola, beha. Bai, hori da. Hori da. Kantitateak zemozio iruditzen, pixka Ba, gehiago? untsa da. Ondo, Biziak untsa da. erki ba. Bueno, Hori adibidez, piztuko du? tomatien nahi zu txikitzia Ba, baitaren. Otoi. Hori da, tomatia. Hori txiki egin da, ez da? Bai. Ondo. Zuk ikasketak, eskolara juten zinen, Doni Bani Garazi bertan? Ba, doni baina Odu, 14 urte hartio. Eta jo Bertan. miagitzen eta kozinako eskola bat beira, da. Biarritzeko eskolan, ez da? Bai, 4 urtez eta egin dut kozina atasi eta Hori da, dana, bai. zerbitxia atasi. dena. Baita ere dena. Bai, naiz eta sukaldaritza ikasi beti erakusten da baita ere gero Ba, denak, mailan nola denak. zerbitzatzen da. Bai. Denak, Hori oso garrantzizko da, Ez da sukaldean bakarrikan, gero Ez. Dena zautu behar dira. hori da. Pauso guztiak eman behar dira, ez da? Bai. Erki ba, hacemos digo, ondo, irakiten? Irisa, bai. Hasi irakiten, Arroza sartuko zu? Ba, normalez eta antzu horren bat, hola, Bai. goxo-goxoa ezartzen da. Bai, Horiek, leguma horiek kenduko ditu. kendu, bai. Eta Eta gero arroza. arroz ezarriko ditu. Hori da. Guztia hortzen arroza, eman ezta? dute, bai. Bai. Arroza ze motera, esan dugu hasieran osagaietan bomba arroza erabiliko Bomba. ezu. Hori da. Horroi minutu Egosten nahiko, bai, erosten. hori da. Hemen 10 minutu Bai. Hemen 10 Minutu, minutu eta 10 gero minutu, bukaeran bai. barazkita guzti kalkulatu beste 10 Bai, minutu bukatzeko, bai. ezta? hori da. Hori da. Bomba arrozak hori jokua ez, zaporea hartzen aleona da. Bai. Hori da, bai. Oso ezagunak geure artean, gero eta gehiago erabiltzen duguna. Kasu honetan borobil forma du. Ba, Gero aleonak xukatzen duenean salda, bai. ze ondo barneratzen duen, ezta? Hori da. Garki ba. Zuk arroza eukitzen duzu kartan? Batzutan, ba, Batzutan, ba. hori da, bai. Ardura ahainekin eta egiten du. Orduan jartzen duzu lagungari bezala, ezta? Bai, ba. Eta gaur jarriko dugu, Ez da platera. edun platera da. Hori da. Bestinez, Hori da. ostatian eta egiten dut hori Bai. ginen da.
Hau, hazi da hogetxin dezua, Bai, Hola 10 minutuan, ez da? 10 minutu. Hori da. Eta gero, uretan errefreskatu egin Ba, dugu. ba. Artela. Hori da. Listo. Hau badoa, onbizka falta Bai. du, ez da? Bai, hori ezagiko ditu. Ah, bai, hori da. Apioa, Bai. azenarioa, eta on, tomati ere bai barrura? Ez, azten mementuan. Azkena? Bai. Vale. Platera pasako dut, hemen hoxe? Azten mementuan. Hori da. Zuk ikasketak egin dituzu euskeraz? Ez, frantsesez. Frantzesez, Bai, eh? Hori da. Eta euskera etxien ikasi da? Etxean, ba. Etxean eta eskolan, pixka. Eskolan pixkat, ez da? Bai. Eta gaur egun zure alabak, Ba, euskeraz egiten du ba, eskolan? eskolan. Eskolan. Ba, eskolan haitira Bai. frantsesez 2 irun eta eskoraz 2 irun. Erdiz, Erdiz, erdi. Ba, Hori bai. da. Ah, ondo. Eta gero etxean dana euskeraz, ez da? Ba, frantsesez, euskeraz. Naztuta, denetatik, ez da? Denetatik. Hori da. Hori honi da. Hori da. Arroz eta eginen du oztuko. Bai, freskatzen dugu. Hau, Freskatzen da. hola xen zitzen da? Ba, Bai. Emeti, Gehi- emeti. Bai, Bueno, hori da, bai. Itzali o bizkat indar gehiago eman? Ez, ez, itzali. Ah, itzali, hori da. Itzali, goxoki, la. Bai. Hori Eta, egiten du. Vale, oso ondo. Holaxe, arki. Hoi ema. Hola, ez da? Hora ez. Eta berriz barrura? Bai, hola, hola. Hola xen? Ba, hemen ezagazu. Hola. Hala, beste ez ura ezartzen dugu nahi. Hori eta berriz piztuko dugu. Hori da, eta orain... Ba, hori Bai. irrisa ezagiko dugu. Bai. Eta berriz finituko dugu platua. Horrekin, Hori da. bai, jus horrekin. Hori da, leheno batean ditugun barazkiak, Bai, zein berdeta bekin, bai. Eta ba, hemen finituko dugu eta... finitu bai. Eta txikitutan ez du, zati txikitan egin da horrela xen. Hola Hola, xen. Ba. Klatzen aiz. Vale, Eta jo, aztenit tomatiak ezagiko ditu. bai. Apiskat horrela xen indartu, Ba, eta? bai. Hori da, bai. Eta hori da espikoa, hori da. Xingarra, Xingarra zuk ezaten esu mesela, ezta? bai, Hori da. Hau da, Baionako urde espikoa. bai, Hori da. hori da. Bai. Bai, hemen badaukagu, bai. Hemen bat informazio ekarrezu bai bilbidiena. Eta gero hemen ikusi izan denik. Hemen hau. Hola xen, Hori hau, da espiko berezi horiek, ezta? Txarrillarena, Bai, txarri txurilla. txeli. Hori bizka beltzak inoituta da, eta... Honek beste zapore badu, ezta? Bai. Hortxe naztuta, arki. Hau haintxen bazkalonduan, bazkalonduan ez, bazkala horretikan, egiteko aproposa. Hora, barazki batzuk eukitxian, zatitu ikusi zuen, pixkat erregozi, tipulakin, arroza egozi aparte, pinpan dana juntatu, eta listo. Eta? Ez da, Eta ondi da da. espiko pixkat eukizko txubizuekin, plato kompleto. Bai, Hori da, gai. Erki da. da. Ezagiko du emeti. Guzti egingo duzu horrekin, Bai. Hori da. Ba. Hau esango gehiuke da, salda bat egiten Ba. bezala. Hori da. Hori da. Hori da. Guztia Ezkaiak eta- maiten du. Hori da. Eta irrisa, arroza hori emeti ginen da. Hori da. Beira ze Finituko. arraxe esan man. Arroz egoziren urberdinetan, lehen da bizi, barazki hauek zapore duen barazkia dira bai apio eta eskaia, eta hauek ematen dien indar hori, Bai. aprobetxatzen da, eta gero balio dio, gero saltza bezala erabiltzeko. Bai, hori da. Listo, Hori. listo. Ondo. Gero azten mementuan tomatiak ezagiko ditu. Bai? Ez sobera... Pixka. Ba, pixat, Bai, sobera pixkat eman da, errei, horiek. Hori da. Gatza. Piper beltza. Perbeltza. Piper beltz. Beltza, bai.
Hoxe, zua somos dijoa? Ondo, arki. Arki, joa ba, Bai. Gero, ezaztu, espeletako piper Ba, gorritxekin, azken hori momentuan. azken momentuan, Azken momentuan. hori. Zara, Asko erabiltzen duzu egona da, Ba. Bai, biziki eta Biziki, ezartzen ditu eta goi platotan. Jusa joan edelaik berriz ezartzen du, Bai, emiti. bai. Da. Hemendik somatzen da, usaia, bai. Ze gutxikin hartzen duen indarra, Ba. Bai, eske bai apio eta eskaiak duen indarra. Irrisa indatu behar da eta Bai. etarri eta beste gustu batzu beste ez. Gustu bat hartzen du, bai. Eta gero bombak ere alde honek asko xukatzen Ba. da. Oso ondo? Tara. Batzea, ez da? Gehi ez du Ez, ez du beharik. Hori, bai. Batzea. Hori bai. Txukun pixkat. Bai. Hori jaso. Hauxen egin zaiongo da beste pixkat, ez da? 5 minutuan? Ba, guai finita. Bai, Finita. irrisa edina da. Hori da. Bai, edina da. Hori da. Hori. Hola. Hola. Guai tomatiak ezarriko ditu. Zara, xerbitzatuko ditu eta Zerbitzatuko. platoa. Txibiskete. Zerbitzatzeko. Honekin ondo. Hartu horrelu. Bai. Honekin igual hobeto ateako zu, ezta? Pixka kaldozo gelditu da, Hori da. Ze goxua. Eta koloretsua, ezta? Bai. Hola. Xindera. Hola. Eta piperra. Piperra pixka. Finitzeko. Horixe, ikusi zuen. Osbalioan ditugun gauzakin, arroza, ze otori egin dugu. Hau izango da gaurko lehen da biziko platera, eta berehala asatuko da. Gure xefaren azken ukituak, zalda egin, ura, apio, azenarioa, baratxuria eta eskaiarekin. Barazkiak errezerbatu. Ondoren, arroza erdi egozi, eta arroza errefreskatu. Gurinetan, tipula, azenarioa, apioa, txorixoa eta irugilarra zueztitu. Bomba arroza gehitu. Zaldaz busti. Guztia egin eta platereratu. Urdaiazpikoa, tipulina eta espeletako piperrautz gorriarekin apaindu. Prest, dazatzeko. Gaurko lehen da biziko platera, arroza. Etxian osgailun da den barazkiekin tita egin, da listo, ezta? Fite, askar da hori, ezta? Bizi. Hori da. Hori da, arroza bere puntuan, bai. Bai. Eta Baionako Urdaiazpik, txarri txuriarena, ezta? Hori da, hola bildu. Bai. Primerako da, gaurko arroza, bai. Eta ikusi dizue iten, badu bere trukua, zalda iten da ikasi dugu nola, Eta, listo, da biziko platera, baina bigarrengoak ingatoz. Eta bigarrengoa izango da, beak esaten duen bezala, deserta, posturia. Posturia. Bagatoz, berehala.